Gabon Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi Bilboko San Mames futbol zelaitik. 89-90 denboraldia, Liga txapelketa, Laizter hasiko da martxan. Zalantzarik gabe, albiste dugu hasiera honetan talde bakoitzak zelairatuko duen hamaikakoa eta lehen jakineraziko dizkizuegu bi taldeak, Atletikek eta Errealak lehen derbi honetan zelaian jarriko dituzten gizonak. Atletik taldean ez dago nobedaderik eta aspalditxo adierazi zuen Howard Kendallek gaurko honetan hasieratik arituko zen hamaikakoa. Pedro Mario Goikotxea, Gabon esan daiteke ez dagoela ez nobedade handiegirik Atletiken hamaikako horretan. Ez dago nobedaderik, Howard Kendallek orain egun batzuk direla adierazi zuen zeintzuk jokatuko zuten eta bere ohizko taktika eta planteamendu erabiliko du Howard Kendallek. Bi urrun atean, gero lerroan egindako defensa, Alkorta eskubialdetik, Andrinua eta Txirri erdialdean eta Lakabe eskerretik, nahiz eta hainbat partidutan eskubialdetik ere biletako jokalaria izan joan den temporaldian. Ripodas hauen aurretik, lehen Patxi Salinasek betetze zuen tokia beteaz, gutxi gora bera, baina orain Patxi Salinas ordezkoen aulkian izango da. Gero zelai erdian eskubialdetik Luis Fernando izango da eta Garitano eskerraldetik. Iturrinok hor askatasun gehitxoago izango du, batetik eta bestetik ibiltzeko eta Garitanorekin batera jokoa antolatzeko eta sortzeko. Eta aurrekaldean Loren eta Mendiguren, hauxe izango da Atletiki dagokion hasierako hamaikakoa eta ordezko jokalari moduan esan 3 atezaina, Lizarralde, Patxi Salinas, Estibariz eta Uralde izango direla. Realari dagokionez, baita ere, azken orduan Marko Boronatek aldaketarik ez egite erabaki du eta Atotxako aurkezpen ofizialean Uruguaiko Danubioren aurka aritutako hamaikako berbera jarriko du zelaia. Hor duzue, González izango da atean, Gajate libero bezala, hemen dago aurten Marko Boronatek ezarritako aldaketa nagusi bat, markatzaile bezala Gorriz eta Alaba, Bilerro zelai erdian, Bengoetxea, Larrañaga pibote lanak egiten eta Lumbreraz, gaurkoan bere debut ofiziala egingo du Realarekin Lumbreraz Nafarrak, zelai erdian beste lerro bat, Mujika, Bilabona eta Goikoetxe izango dira horre protagonistak, nobedade nagusia dugu beraz Bilabona hor garaibatetan bakerok egindako lanak burutu nahian, eta erazoan Fuentes denboraldi hasieran suerte handirik gabe ibili den aurrelaria. Ordezko gizonak, Andonegi atezaina, Uria, Agirre, Mentxaka eta Igoa. Azken momentuan egundoko giroa izango dugu, derbi batek merezi duen bezalaxe. Armainetan tarte txikiren bat badago, baina Pedro Mario Goikotxea azpimarratzekoa da, jendeak behar bezalako erantzuna eman diola ligako lehen derbi honi. Bueno, alde batetik zuk esan duzunez, oraindik batzu behar bada oporretatik itzuli gabe izango dira, eta beste batzuk orain oporretara joanak edo. Baina edozein kasutan partidu honek badu beste bentaja bat ere. Hainbeste denboran futbolik ikusi gabe egon ondoren hasiera-hasieratik derribo bat ikusteak sortzen du bai jendearen artean ikusmina eta hori ikusleek eskertzen dute zalantzarik gabe. Oraintxe bertan hasiera neurketa. Errealak jarri du baloia jokuan eta Alabak eman dio pasea atzekaldera González atezainari. Badu bai honek lan garrantzitsua batipat lehen partidu hauetan. Arkonadaren utzunea betetzea ezpaita erresa izango Jose Luis González entza. Aierdian Ripodazek jodu baloi hori buruz, hor duzue Lakabe, bere aldamenean Fuentes eta azkenik Genar Andrinua kapitaina izan da baloia aldendu duena. Eta Atletikek atera beharko du, nik ez dakit Marrasainak Genar Andrinuari jaramon egin dion ala zer, Genar Andrinuak aruntz esan dio, eta Marrasainak orduan banderatxoa jaso, eta Andrinuak esandako berbera adierazi du. Orain Lakabegi egindako falta. Falta bai, Garitanok atzean utzi du baloia, eta Andoni Lakabeg bera izango da, hortxe ikusi duzue sake egin duen. Hemen Andrinua, eta bere parean Txirri. Patxi Salinas aulkian utzi du Howard Kendallek, eta titular bezala Txirri. Orain Alkortak baloi hori galdu, hor duzue Fuentes, baloiaz orain Bilabona, garai batetan Zamorak erabilitako 10 zenbakiaz, Luis Fernandok mostu, Fuentes eta azkenik falta. Ripodazek egindako falta adierazi du López Nieto jauna. Ogoratu Ripodazentzat gaurko hau ere partidu berezi izango dela, bere debut ofiziala
egiten ari baita Iturrino eta Loren bezalaxe aldetik taldearekin. Falta argia izan da, naiz eta bate paino gehiagok txistu egin. Eta ikus dezagun zeinek jaurtiko duen. Mujika dugu prest. Bai, areatik urruti zamar dago, behar bada zuzenean jaurtitzeko. Esian ere gizon ugari, Juan Mari Mujika jaurti, eta Biurrunek ez du ez inolako arazorik izan. Ongi estali du tartea eta baloia zuzenean kanpora joan. Hor duzu Vicente Biurrun. Atzo 30 urte bete zituen gizona. Azoian dago oraindik, hemen Marko Boronat, eta aldamenean ordezko gizon guztiak. Baita ere polizia hor, gauzak zuzendu nahian, momentuz lasaitasuna nagusi da hemen Zamames futbol zelaian, eta ederki jabetu da orain Garitano baloi horretaz. Ripodaz, Luciano Iturrinorentzat. Iturrinoke Luis Fernandori, honen aurrean Lumbreras, eta Alabak atera du baloia buruz. Ezin izan du Goikotxeak alden du baloi hori, Alkortak egin du alboko zakea, eta Iturrinok ezin izan dio behar bezalako pasea eman Luis Fernando. Hemen duzue Lumbreras, 3 minutu partidua hazidenetik, eta momentuz bi taldeak nolabait lehen azterketa egiten ari dira. Gajatek atera du orain baloia, Fuentesek ere ikutu, berriz Garitano, pasea Ritxi Mendigureni, hor duzu Mendiguren, bere zorrostasuna erakutsi nahian, eta azkenik Larrañaga atera da baloiaz. Eta alboko zakea, hasiera batetan epaileak zurigorrien aldekoa zela adirazi du, ondoren Marazaina kontrako aholku eman dio, eta txuri urdinek jarri dute baloia joko. Nik uste horrela izan dela. Realaren aldeko alboko zakea izan da, Mendiguren ikutu baitu azken momentuan. Hor duzue, Bengoetxea, Mujikarentzat bere pasea, eta berriz ere zurigorriak erazoan Iturrinok ezin izan du baloi hori behar bezala bideratu, eta orain falta, Ripodazek egindako falta adirazi du López Nieto jauna. Gorrizek atzera, González atezainari. Egundoko gizon mordoska, bi atezainak izan ezik orain denak zelai erdian. Hor dituzue. Irri ongi nagusitu dago Luis Fernando, eta bere aldamenean Ripodaz Nafarra. Loren, bere aldamenean Alaba, bere markaketa zarduraturik hasiera honetan. Alkortak egindu du alboko zakea, eta aipatzekoa da Pedro Mari azken partidutan bezalaxe, azken partidua maintzat horrela gertatu zen, Alkorta eskubialdetik ari dela, eta Lakabek ezkerraldetik. Agian Kendali gustatu egin zaiolako gizon honek Garitanorekin izandako konpenetrazioa, hori izan da argumento bat, besteren bateri izan daiteke agian. Bai, hori argumentu bat da, baina nik uste Kendalen benetako argumentua zera dela. Eskerreko atzeko gizonik ez dauka da, eta nik uste estatu osoko futbolean ere oso zaila dela horretarako gizon berezi bat aurkitzea, horretarako behar bat gizonik aproposena Camacho izan da, estatu mailako futbolean, baina ura erretiratu denetik oso gutxi daude posizio horretarako jokalari bereziak, eta hori betetzea da Howard Kendalen buru austerik nagusienetariko bat. Lakabek gazte mailan eta baita Bilbao Atletiken ere partidu bat baino gehiago jokatu du eskerraldetik, ondo defenditzen da, bi hankekin ondo ikutzen baitu baloia, eta Rafa Alkortak iazko denporaldian eskerraldetik hainbat partidu jokatu zituen arren, badirudi Kendalen gogoak ez dituela guztiz ase, eta horregaitik postu aldaketa hori egitea erabaki du. Edozein kasutan, askok eta askok zera uste dute. Alkorta erdiko atzelaria dela eta ez egaletako, baina erdian Txirri eta Andrinua Kendalen gustukoak dira. Beste alde batetik kontutan hartu behar da, Urtubik ere bete dezakela toki hori, baina Urtubi ez dagoela bere momentu ikonenean iaz izan dako lesio gogorren ondorioz. Eta orain Iturrino izan da erdirak eta hori oso goitik bidali duen. Hor duzu Luciano Iturrino, denboraldiko lehen partidutan protagonista Atletik taldean,
bera baita joku antolatzaile nagusiena, Garitanoren laguntzaz, Aldetik taldea. Mujikak ikutu du orain baloia, Bengoetxearentzat. Bengoetxeak berriz ere Mujikari, eta abantaila izan du Andrinuak. Ordu zuen Luciano Iturrino, posizio honean Mendiguren, baina ez da heldu, eta alboko zakea beraz, Errealeko gizonen alde. 7 minutu derbia hasi denetik, eta Martin Agirre labur bada ere konta iguzu nolako giroa dagoen horre zelaian, entrenatzaileen inguruan. Seriotasuna da hemen nabarmen bai Boronaten aldetik, eta zer esanik ez Howard Kendallen itxurak, aurpegiak nahiko esangarriak dela direla, esango nukenik bestalde, eta hemen bekaldetik ikus dezakegunaren arabera, horre parekatze, azpimarragarri bat, bai Alaba eta Lorenek elkarren artean posizio bera hartu baitute, Boronatek behar bada bidezkoago pentsatuko zuken gorriz izatea Lorenen markatzailea urtetan lagun izan direlako, baina ez du taktikarik aldatu nahi izan, eta beti bezala behar bada Alabak ezker oina hobeto erabiltzen duelako edo, baina gorriz eskuinaldean jarri du eta ezkerraldetik oraintxe baloia ukitu duen Alaba. Alabak aldendu du bai baloia, eta Lumbreras ez da heldu beraz berriro alboko zake. Rafa Alkortak egingo du orain zakea, momentu batez ikusi duzue Boronate bere gizonen posizioa zuzendu nahian, Iturrino baloiaz, bere aurrean Alaba, eta hau ongi jabetu da baloiaz. Luis Fernando ere orain zorrostazunez, berak ongi egiten duen lan hori burutuz, eta zenolako aukera izan duen orain Atletikek 8. minutuan. Gonzálezek ezin izan du baloi hori moztu, erdibidean geratu da, eta erne ibili da horre bigarren zutoinean. Hor dugu berriz ere jokaldia Mendiguren. Hor duzue González. Mendigurenek atzera egina izan du pasea eta azkenik kornerra. Orantxe jarri dute zurigorriek baloia jokuan, partiduko lehen kornerra beraz, eta baloia azkenik Goikoetxearentzat. Berarekin burukan Luis Fernando eta epaileak falta adirazi du. Luis Fernandok egindako falta. Lehenagoko jokaldi horretan, Mendiguren ez da heldu behar bezala baloi horretara, eta ez txikia zelako, gaizki saltatu duelako haizik. Orain berriz, Atletik erasoan, Lucho Iturrino. Eta Luis Fernando bere aldamene. Baloi asko orain Luis Fernandorentzat, berriz ere Ripodast, irristegin baina hala ere ongi bideratu du bere pasea Lakabejentzat, eta Loreni aurre hartu dio Alabak. Fuentes baloiaz. Lehatzetik laizterketa bizian Mendiguren, eta dotore orain Andrinua zurigorrien kapitaina. Hor duzu Garitano, eta orain Iturrino. Bere atzetik Bilabona. Lai erdian jokua lazaitu nahian orain Aldetikeko gizonak. Lakabej eta Txirri. Erdi aurrelari, erdi atzelari. Azken partidutan, gaurko honetan titular bezala atzekaldean. Alboko zake berri bat, zurigorrien alde. Hor duzue Alkorta. Iturrino. Rafa Alkorta. Pasea Andrinuari. Enar Andrinuak, Lakabe. Honen aurrean Mujika. Nahiko atzeratu orain Erreala. Fuentes izan ezik, beste denak atzean sartuta. Oso ongi Ander Garitano. Trebetasun handia erakutsi du. Eta azkenik falta Bengoetxearen zarera horretan. Txistuak Bengoetxearentzat. Kiroltan zunez hurbildu da Bengoetxea. Eta epaileak falta eta txartela. Partiduko lehen txartela 10. minutua. Trebetasuna handia erakutsi du Garitano. Berak duen trebetasun bikain hori. Eta zarera gogorra egin dio Bengoetxeak. Txartela beraz 10. minutua. Hor duzue, Jose Luis González, gauzak zuzen jarri nahian, eta Garitano bera izango da, falta aterako duen gizona. Hor duzue Mendiguren Erne, Ander Garitano gerdiratu, eta baloia atera duena Lumbreras izan da. Lakabe, ongi moldatu da, aurre demoraldian kapokaldeko jaurtiketak egiterako Lakabe, eta orain ere Erne zegoen. Bengoetxeak moztu baloiaren norabidea, eta hor duzue Gorriz. Mujikarentzat pasea. Larrañaga.
eta González. Nolabait esateko joan den urteko Realarekin konparatuz, harrigarria da Carlos Martínez eta Mikel Lasa gaurkoan hemen ez izatea. Ez zelaian, ez da konbokatorian ere, iaz batez ere denboraldi amaieran, biek aukera ona izan zutelako jokatzeko, Mikel. Ikuste du baietz, baina hor dago Marko Boronaten sistema berria. Sisteman ez dago ez sistema horretan aldaketa handiegirik, Toxakek ezarritako eskema mantendu baitu Boronatek, baina nik uste behar bada gazte hoien kalidadea, joku bikaina momentuz, utzi egin duela Boronatek batipat derbi hau kontutan hartuz. Eta hor daude zelaian, besteak beste Mujika, baita ere Bilabona eta fitxatu berria den Lumbreras. Nik uste gaurkoan Boronatek indararen aldeko apustua egin duela eta agian burruka horretarako gizonik egokienak jarri nahi izan dituela zelaian, gazte hoien kalidadea beste partidu batzutarako utziz. Hor duzue Juan Antonio Goikoetxea kontrarazoa egin nahian, bere aurrean Txirri. Goikoetxeak bera jaurtitzea erabaki du, ez zuen angulo honik, ongi kokatu baita Txirri eta baita ere Biurrun atezain. Aipatzekoa da, joan zen denboraldian hemen aritutako gizona kontutan hartuz, errealean egundoko aldaketa izan dela eta lau gizon bakarrik ari direla berriz ere derbi hau hemen Samamezen jokatzen. Horrek ongi adierazten du errealean izandako aldaketa. Oso luze atera du Biurrunek eta zuzenean joan da baloia Gonzálezen eskuetan. Egia esan, Jose Luis Gonzálezek badu nahikoa zeregin, ez bakarrik, berari datozkion. Hazen nolak aukera orain Lorenek, baina jokoz kanpo geratu da. Hori adierazi du Marazainak, eta hor dugu Loren. González eta deitzen ari ginen eta zera esaten genuen. Benetan, lan txarra duela, lan zaila duela, ez bakarrik zelaian bertan egitea tokatzen zaion bete beharra, baizik eta Arkonadaren tokia betetzea. Jentea Arkonadataz oraindik behintzat, urtebete edo 2 urtetan asko gogoratuko da, eta Arkonada jenteari ahaztu araztea oso zaila gertatuko zaio Elgoibartarron. Mujikak ikutu du baloia, eta bestain beste egin du Jenar Andrinua. Larrañagak pase indartsua bidali dio orain Mujikari, eta alboko zakea dugu zuri-gorrien alde. Akabejek egin du zakea. Hor duzu Bilabona, Bengoetxea, Mujika, honen aldamenean Lakabej, Garitano eta Ripodaz presioa eginez, Bengoetxea ongi moldatu da orain, Bilabona, honek luze Juan Antonio Goikoetxeari, eta honi ezinezkoa gertatu zaio, baloia behar bezala kontrolatzea. Hor duzu Goikoetxea, eta Nafarra badoa berriz ere bere lekura, zelai erdiko lekura. 15 minutu Euskal Derbia zitinetik hemen Samamezen, aldetikek utz, errealak utz. Egia esan, goli sartzeko aukerarik ia ez du bat ere izan. Bat bakarrik, Mendigurenek izandako ura, eta besterik esertxo edez. Joko eskasa eta dagoen apurra zelai erdian. Erdian berriz zurigorriak baloia. Garitano, nahaztu egin dira orain Alaba eta Gajate. Gajatek zuen abantaila, Alaba ez da konturatu eta azkenik alboko zakea. Hor dugu Alkorta. Ere trebetatzuna erakutsi nahian berriz ere Mendiguren, lurrean geratu da, eta epaileak ez du ezertxo ere adirazi, alboko zakea dugu beraz. Azerre bizian Mendiguren, eta berarentzat txartela. 16. minutuan beraz, ez dago ez txantxetarako gaurko epailea, López Nieto jauna. 16 minututan, 2 txartel atera ditu. Bata Bengoetxearentzat, zarrera gogor bat egin diolako Garitan hori, eta orain 16. minutuan Mendigureni protestatzeagatik. Hor dugu berriro Mendiguren, Azerre, Marrazainaren gana joan da, eta epaileak azkenik txartela atera dio. Bizi-bizian berriz erazoan, txuri urdinak. Alkorta eta Goikoetxea burrukan, eta berriro
ateko zakea Atletikeko jokalarien alde. Akabejek berriz atzera Biurruni eta hor duzue Goikoetxea. Erazoan aritu den azken gizon. Luze, atera du berriro Biurruni. Ongi moztu du Gorrizek, Ripodazek Garitan hori eta honek egalera. Hor duzue Andoni Lakabe. Haze arriskutsua, azkeni jaurtik eta egin duena Ripodaz Nafarra izan da, eta zuzenean kanpon. Benetan joko kaskarra ikusten ari gara, eta nik uste azken urteotako derbirik eskasena dena joko aldetik oraingoz behintzat. Kontutan hartu behar da, azken derbitan hemen Samamezen, Erreala eta Atletik benetan txukun aritu direla, partidu horiek gol sorta ederra izan dutela, eta gainera joku bizia eta ederra izan dugula. Ez ordea gaurkoan, orain arte indarrak parekaturik daude, eta zelai erdian dago burruka. Arrainagak berriz ere pase luzeegia Goikoetxeari, eta alboko zakea zurigorrien alde. Honen arrazoietariko bat, joko eskasaren arrazoietariko bat, beste derbi batzuekin konparatu eskero behintzat, zera izan daiteke, denboraldi ontako lehenengo partido dela, eta orain arteko derbiak normalean askoz aurrerago jokatu direla, eta bai bi taldeak askoz hobeto lotuta eta horrituta daudenean jokatu direla. Falta izan dugu orain zelai erdian, Bilabonari Ripodazek egindako falta, eta Gajate izango da falta aterako duen gizona. Aurreratu egin dira orain Marko Goronaten jokalariak. Gajateke motzean Goikoetxeari, eta Ripodazek ongi kendu dio baloia Errealeko gizonak. Hor dugu Lore. Iturrino. Benetan partidu berezia bi gizona hauentzat. Oso ongi Luciano Iturrino. Pase ona sartu dio Luis Fernandori. Ala bat moztu, eta Luis Fernando oraindik baloiaz. Alboko zakea, azkenik orain hankazartzea handia izan du Marrazainak. Alabak ikutu du azken kasuan baloia, eta Pedro Manuel Goikoetxea badirudi nahiko nahasturik ditugula gaurko honetan Marrazainak eta baita ere epailea. Bai, nahiko nahasturik oraingoan argi eta garbi Atletiken aldekoa izan da, eta metro erdire egon da Marrazainak ikusten ez badu, penalti bat izan den, esote den, jokoz kanpoko bat izan den, esote den, zalantzak izan daitezke. Baina hor metro erdira zegoen, eta hori ikustea esen bat ere zaila. Berriro Luis Fernando. Utz egin du baloi hori, eta Alkortak egingo du sake. Hor duzue Rafa Alkorta. Ez du orain ongi neurtu, tartea, Lumbrerazek moztu, eta azkenik baloia David Bilabonarentzat. Bilabonak pasea Mujikari. Hor duzue Juan Mari Mujika. Bengoetxea egalea, bere aurrean Lakabe. Ongi aprobetxatu du bere aukera Ripodazek, baloiaz jabetu, Lakabeji pasea, eta Garitanok utze egin du orain. Hor duzue Bilabona, eta berriro Bengoetxea. Larrañaga. Uri urdinen kapitainak ikutu, eta Alaba baloiaz, berriro Juan Antonio Larrañaga, eta Alkorta nagusitu da azkeni. Luis Fernando Loreni, eta jokoz kanpoko posizioa adirazi du Marrazainak. Hor duzu. Epaileak oraingo honetan falta, eta Boronat azerre zutitu eginda. Ez epailea jokoz kanpoko posizioa adirazi duelako, baizik eta Errealak utz egin duelako azken erazoko jokaldi horretan. Bada bai agian tentzioa, Boronaten aldetik, baita ere Kendalen aldetik. Kendal, hala ere, nahiko lasai ikusten dugu Martin Agirre. Bai, Boronati esan duzuna ekin lotuta, beretzat nik uste orain ardura gehiago dela atzekaldeko lana, behin eta berriz Agustin Gajatei luzatutakoak dira bere deiadarrak, batez ere Alabaren posizioak behar bezala jarri izan, oraindik ere jokalari gaztea baitaukagu Donostiarrau eta Howard Kendall lasai baino kezkatuta esango genduke, jakina etxean jokatzen aidirenez, hainbeste minutu aurrera joan, eta oraindik ere ez dutelako golik sartu.
nolako aukera izan duen orain aldetik. Egundoko jokaldia, Loren prestegoen azken errematea egiteko, eta ezin izan dutez zurigorriek jokaldi hori burutu. Ikus dezagun berriro, benetan polita izan da. Azkenik erdiratu duena Ander Garitano izan da, ongi sartu du baloia, baina erne ibili dira txuri urdinak. Berriz ere bizi-bizian eta larri Boronaten gizona. Iturrino, Bilabona, nahaztu eginda Bilabona eta Larrañagak azkenik pasea Gonzálezi. Jokaldi polita Atletikek egindakoa Pedro Mari Goikotxea. Bai, benetan polita eta nik uste lehenago amaikakoak ematerakoan aipatu duguna berriz esan behar dugula. Iturrinok askatasuna handi samarra duela zelai erdian berak nahi duen tokitik ibiltzeko, eta azken baten bera eta Garitano direla Atletiken jokoa sortu, antolatu eta zuzendu behar dutenak. Orain, horren adibide argia eskaini digute. Berriz erazoan, Howard Kendallen gizonak. Ander Garitano egalean, bere aurrean Bengoetxea. Ripodas. Garitano. Akabeg. Zailtasunak orain zurigorrientzat. Andrinuak Txirriri. Loren. Eta abantaila orain González atezainarentzat. Hor duzue Loren. Atletikek historian zehar fitxatutako gizonik garestiena. Baina lasai dago orain Loren, hasiera batetan zailtasun handiak izan zituelako gol bat sartzeko. Azkenean sartu zuen bai gol madarikatu hori eta gogoz dugu zelaia. Zenolako pase arriskutxo orain Alkortak bere atezainari, baina azkenik Biurrun jabetu da baloiaz. Hor duzue Vicente Biurrun. Eta hemen Alkorta. Akabeg, Bujika bere inguruan, Bengoetxea eta Garitano. Lan onari da egiten Ander Garitano partidu honetan. Iturrino. Haze sakona emana izan dio Loreni, baina luze xamarra gertatu da. Hemen duzue Luciano Iturrino. González, sake egiteko prest. Txirri buruz moztu, Alkortak aldendu. Iturrino eta Ripodas, eta azkenik hor duzue Ripodasek ezkerraldera bidalitako baloia. Loren, Garitano eta Lumbreras. Fuentes desmarkatu nahian, eta hemen dugu orain Bengoetxea. Otzo baloi luzean zartu du Bengoetxeak areara, eta Fuentesek ez du aukerarik izan. Hemen duzue Xabi Bengoetxea. Nik uste bitaldeek arazo berbera dutela, area ingurura baloia eramateko eragozpen handiak dituztela. Azken baten apoiorik ez dagoelako, eta baloia daramanaren ondoan doazen jokalariek ez diotelako aukerarik ematen. Azken baten baloia daramanak berak duen ainako garrantzia edo gehiago du, albotik apoiatu behar duenak, eta hori falta da gaurkoan. Ez da heldu orain Luis Fernando, eta alboko sake egingo dute Marko Boronaten gizonek. Lumbreras izango da, sake egingo duena. Poliki doa, eta Athletic zaleek txistu hartu dute bere jarrera. Andrinua. Garitano. Oso dotore berriro Ander Garitano. Mendigure. Bengoetxea bere parean. Kajate. Eta azkenik Gorrizek González atezainari. 25 minutu partidua hasi denetik. Usnako berdinketa San Mamesen. Hor duzu Patxi Ripodas eta bere aldamenean Bilabona. Luze atera du berriro Gonzálezek. Andrinuak ikutu. Besta inbeste egin du Lakabejek, Garitano eta Lore. Iturrino orain. Luis Fernando. Ez da heldu. Eta alboko sakea Errealeko gizonen alde. Lumbreras berriz ere. Takea egitera. Boronaten besoa ikusi duzu hor pantailan. Aginduak ematen Marko Boronat. Ez du ez lan erresa izan denboraldi hasiera honetan Boronatek.
Britania handira hainbat bidai egin ditu, azkenean Errealak oraingoz ez du ez atzerritarrik fitxatu, eta Boronatek etxeko gizonekin ekin dio ligari. Ripodazek luze Mendiguren entzat, eta abantaila izan du hor Alberto Gorrizek. Akabejek Iturrin hori. Prezioa eginez Bilabona. Ripodaz, eta atzean Andrinua kapitaina. Aloia Alkortarentzat. Honen aurrean Goikoetxea. Eta falta orain. Luis Fernando Lumbreras egindako falta zigortu du López Nieto epaileak. Taletuak azerre. Badago bai jende ugari armailetan. Kasu honetan arrazai eman behar zaletu aserretu gure gangainen gertaturiko jokaldi izan baita eta hor Lumbrerasen falta nabarmena izan da. Hor dugu Luis Fernando. Andrinua. Eta berriz ere posizioak finkatu nahian zelai erdian bi taldetako gizon. Lakabe. Alboko sakea zurigorrien alde. Garitanok egin du sakea Iturrinorentzat. Hor duzue Luciano Iturrino, Gorriz bere aurrean. Nastu eginda Iturrino, eta azkenik alboko sakea aldetik taldearen alde. Mendigure. Aldamenean Gorriz. Lakabej. Ederki zartu du baloia, area txikira, eta penaltia. Epaileak penaltia. Pitatu du 28. minutuan. Alabak Loreni egindako penaltia, eta errepikaldian argitzen diren zalantza. Hor duzue, jokaldia. Egia esan horrez dugu ongi ikusi gertatutakoa, kontua kontu epaileak penaltia adirazi du, eta iazko derbiare horrela hasi zen. Hemen dugu berriro jokaldia. Balitike, bultzakada eman baitio Alabak, eta Ander Garitano bengo. 29. minutuan beraz, bat eta utz aldetik taldea aurreraturi. Garitanok lortu du denboraldiko lehen gola hemen San Mamesen penaltiz. Hor duzue González, ederki egin du jaurtiketa Ander Garitanok, eta aldetikek badu abantaila. Garitano orain arteko protagonista nagusinetariko bat izan dugu, eta berak gauzatu du López Nieto jaunak zigortutako penaltia. Hor duzue berriz ere, penalti jaurtiketa. Ederki, Zutoin ondotik, barrura. Bat eta utz beraz, eta hor dago epaileak adirazitako penaltia 28. minutua. Boronat aukian, eta erazoan orain Erreal. Nik uste hemendik aurrera partiduak beste bizitasun bat hartuko duela inolako zalantzarik gabe. Realak aurrerantz jo beharko du, eta Atletikek emaitzari eutsi ezezik toki gehiago bilatu beharko du zerbait egiteko, eta Lorenek bi aldiz atera du buruarekin baloi hori. Orain jaurtiketa egin duena Lumbreras izan da, hor duzen Nafarra kornerra eskatuz, garai batean bere kide izandako Ripodazekin eztabaida, eta baloia kanpora joan da, epaileak ez du kornerrik adirazi. Edozein kasutan ikusi dudana da norbaiten gorputzen jo duela baloia. Ikusi dudana da Atletikeko ala Realeko izan den. Ripoda zionez arbitroari joan dio baloia. Alitek aurren beste ere. Badago beraz orain saltza, bat eta utz ordu erdia bete denean San Mamesen aldetikek bat, Errealak utz, Euskal Derbia. Oso ondo sartu da hor Txirri, eta martxa honetan Jou Arkendali arrazoia eman beharko zaio. Goikoetxea. Ere aldamenean Alkorta. Erazoan Juan Antonio Goikoetxea, eta falta nabarmena orain Alkortak Goikoetxeari egindako falta zuzen. Hor duzu Goikoetxea, eta hemen berriz ikusita jokaldi. Eta nik uste txartelaren berezizuelo Rafa Alkortak, baloiaren bila joan beharrean, Juan Antonio Goikoetxea lurrera botatzera joan baita. Intentzioz joan da bai, baina epaileak ez du txartelik atera, eta falta aterako duena orain Lumbreras izango. Hor duzue.
Garitano katera du, penalti puntutik baloia. Larrañaga orain azken gizona zen. Eta alboko sakea dugu aldetik taldearen alde. Hor dituzue zaletua. Aldetik zaleak posik. Hotelago, zalantzari gabe, txuri urdinen jarraitzaile. Goikoetxea. Pasea Bilabonarentzat, baina ederki aritu da Genar Andrinua. Txaloak Andrinua kapitainarentzat. Mendigure. Bilabonak baloia moztu, hala ere Loreneke Mendigureni eman dio pasea. Ripodaz, eta atzean Andrinua. Txalo arte. Txirri. Irrik berriro. Genar Andrinuari. Ander Garitano. Garitanoren aurrean Bengoetxea. Kanpora bidali du baloia Bengoetxeak, alboko zakea beraz, zurigorrien alde. Hor dituzue jokaldi honetako bi protagonista. AKBGek egingo du zakea. Gaizki egin du dirudienez, eta txuri urdinek jarriko dute orain baloia jokua. Bengoetxeak hain zuzen. Nik uste ez duela behar den toketik atera, baina nik ulertzen ez duena zera da. Epailea bertan egon 2 metrotara, eta zerbaitik ez dion esaten jokalari nondik atera behar duen. Eta ez gero hori seinalatu. Hor daude kontuak, eta epailearen lanak emango du bai zerezana eta zer idatzia. Orain arte alboko saketan 3-4 aldiz utz egin du, eta hor dago 28. minutuan aldetiken alde adirazi duen penalti. Txirri eta baloia zorain Luis Fernando. Abantaila Goikoetxearentzat. Txirri eta azkenik Lakabe. Larrañaga oso luze baloi hori Mujikarentzat, eta berriro ateko zakea Howard Kendallek zuzendutako taldearen alde. Hor duzue Larrañaga, bere gizonen, bere kideen posizioa zuzendu nahian, eta orain gogoratu beharko dugu Errealak aurre denboraldian gol bakar bat sartu duela. Hori izan da txuri urdinen gaitz nagusia, eta ez dakigu gaurkoan gai izango ote diren Boronaten gizonak golen bat sartu alizateko. Orain arte, gutxitan heldu baitira, Birrun atezainaren ingurutan. Txirri galdendu du baloia, ederki Iturrinorentzat. Oso dotore Luciano Iturrino. Garitano, Loren eta Jokoz kanpo. Ez da legezkoa arazoa. Eta epaileak orain goretan, ez du ez zalantza ondiegirik izan. Maranzainere ongi kokatua zegoen, eta hor duzu berriz ikusita jokaldi. Jokoz kanpo geratu da Loren. Loren eta nik uste Luis Fernando ere Jokoz kanpo zegoen. Hor Ander Garitanok behar bada berak jaurti behar zuen, baina dozin kasutan horre epaileak Jokoz kanpoko posizioa adirazi zezakeen. Garitano berriz ere. Protagonista nagusia dugu Ander Garitano gaurko partidu honetan. Gogoratu, Atletiken gola penaltiz berak lortu duela 29. minutua. González. Andrinua. Oso lan honari da egiten Atletik taldeko kapitaina. Bilabona. Burruka bizia. Lumbreras. Goikoetxea. Baloia Luis Fernandoren zangotan. Larrañagan atzera. Eta Alabak orain abantaila izatu. Hor duzue Alaba. Penalti horretako jokaldian protagonista izan dugu Lorenekin batek. Fuentes ez da heldu baloi horretara. Bai ordea Lakabe eta azkenik baloia Birrun atezainarentzat. 9 minutu falta dira lehen zatia bukatzeko. Bat eta utz Atletik taldea nagusi San Mamesen. Gorrizek azkar egin du alboko zakea, eta baloia berriz González atezainarentzat.
ezkerraldera atera du orain Gonzalezek, eta horre falta egin diote Goikoetxeari. Berriz Rafa Alkorta izan da falta hori egin duena, eta martxa hontan txartel horia erakutziko dio zolantzari gabe, eta ondo merezita gainera. Rafa Alkorta jokalari ona da, baina sarritan burua behar den tokian hartzea falta zaio. Azken baten buruak mugitzen baititu hankak. Larrañagak Bengoetxeari, honek luz erdiratu, eta oso ondo aritu da orain Biurru. Hor duzue, zurigorrien atezainak. Aletuak pozik daude, kontutan izanik Zamamezen, Realzale gutxi bildu dela gaurko honetan, Aldetik zaleak gustora, zurigorriak nagusi baitira, orain arteko 37 minututan. Hor duzue Mujika, jaurtitza erabaki du, Txirrik ikutu, azkenik baloia Biurrunetza. Larri xamar orain Txirri, baina azkenik Biurrunek harrapatu du baloia. Lakabe. Berriz baloia Biurrun atezainarentzat. Lorenek ikutu du, baina Luis Fernandok ez du aukerarik izan. Bazirudien Atletikek gola sartu ondoren, Realak asko aurreratuko zituela bere lerroak, baina badirudi ez duela horrenbesteko aurrerakuntzarik egin, eta Atletiki lehen bezain zaila gertatzen ari zaio Gonzalezen ate ingurura bidea aurkitzen. Andrinuak luze jokatu du orain, alabak mostu eta hor duzu Bilabona. Mujika baloia azkatuz, ongi ikusi du Bilabonak Mujikaren posizioa, hor duzu orain Bengoetxea, bigarren zutoinean erne zegoen Goikoetxea, baina Bengoetxeak ezin izan du behar bezala jaso baloia. Iturrino, kontraerazoan zurigorriak, Iturrino eta Mendiguren ez dira moldatu. Bada bai orain bizitasuna Zelaia. Utzegin du Goikoetxeak, ez du behar bezala kontrolatu baloia, eta alboko zakea du gore. Irudietan Iturrino eta epailea, eta bien bitartean Alkortak egin du alboko zakea Biurrun atezainaretzen. Nik uste derbiek izaten duten tentzio eta bizitasun horrek salbatu duela oraingoz behintzat partidu hau, joko aldetik oso gutxi ikusten ari baigaren. Hor dugu Mendigure. Luis Fernando. Lumbrerazek ikutu, eta oraingoan bai, alboko zakea, eta nabarmenki Aldetik taldearena. Zake luzea egiten aleginduko da Rafa Alkorta. Bado. Lorenek ikutu du, baina falta. Falta egin dio dirudienez Lorenek Lumbrerazi. Gonzalezek kokatu du jadanik baloia. Hor duzue Loren. Eta lehen zatia bukatzeko 5 minutu falta dira. Aldetiken bat, Errealakutz, hor dituzue. Erreal zale batzuk. Eta hemen Gonzalez. Eta momentu honetan hemen adirazten da markagailu elektronikoan Santanderren bigarren mailako partiduan izan dugula gol bat. Racingek lehen gola sartu dio Bilbao aldetik. Eta gainera Euskaldun batez sartutako gola. Lehenago Osasunan ibilitako Benito. Hor dugu Iturrino. Alta berri bat adirazi du López Nieto jaunak. Iturrino aurrekaldera. Eta Genar Andrinuak egingo du zakea. Loren, berriz ere ongi ikutu du Lorenek, oso txukun ari dago ikaldetik Loren. Hala ere orain honetan abantaila izan du Gonzalez. Orduzue atezaina. Eta baloia aurrekaldera bidali duen gizona agertu da momentu batez zuen pantailetan. Txirri. Atzean dugu orain Txirri eta berak eman dio pasea Biurrun atezaina. Ez dago inolako zarantzarik, Fernando Quintanilla Txirri dela, Howard Kendallen jokalaririk gustuko honetariko bat. Txelai erdien jokatu du, aurrelari moduan ere bai, eta gaur bere benetako postua. Erdiko atzelari moduan. Bengoetxeak buruz ikutu, hor dugu Iturrino orain, Goikoetxea, Bilabona eta Lumbreraz. Aurre hartu dioni Luis Fernandok, azenolako aukera Fuentesentzat,
eta Fuentes lurrean Azerre, eta epaiak ez du zertxora adirazi. Hor duzue Fuentes, Azerre bizian, eta ea, errepikaldian ikusten dugu nola izan den jokaldia. Biurrun atera, Fuentesek baloia aurrekaldera bidali, eta hor dago zalantza. Bakoitzak atera detzala hortik bere kontua, epaiak ez du zertxora adirazi, Fuentes Azerre, eta txuri-urdinek aterako dute orain korner berri bat. Argi dagoena zera da, Biurrunek ez duela baloirik ikutu. Eta bestearen hanka bai, seguru asko. Nik uste penalti izan dela, baina agian hor dago epaiaren zalantza, epaia hurbil zegoen, hori ere uka ezinezkoa da, Biurrun atera eginda, aurrekaldera bidali du baloia Fuentesek, eta hor dugu berriz jokaldi eztabaidagarria. Ongi ikusi da jokaldia, eta zenbat buru, hainbat aburu, hor dago ezaera, eta hemen bakoitzak berea ikusiko du. Eta ikusteko eta erabakiak hartzeko bapatean gainera hor dago López Nieto jaun. Epaileak txartel bat ere atera du, dirudienez Gorrizi protestatzeagatik, Goikoetxea ere hor saltzan, eta bien bitartean, lehen zatia bukatzeko 2 minutu falta direnean, berriz falta. Hor duzue Mendiguren, erazoan aritzen gizona, eta baloia zorain Mujika. Jabonak utzegin du, Alkorta, eta hor duzuen Lore. Oso burruka polita, ari dira eskaintzen gaurko honetan, Alaba atzelaria eta Loren aurrelaria. Bengoetxea, Mendiguren, Akabe, eta Ripodazek atzera Andrinuari. Fuentesek Bilabonari. Honek pase sakona Goikoetxeari, hor duzu Juan Antonio Goikoetxea, laguntza hundirik gabe orain, pase atzera, Mujika kontrolatu jaurti, eta Langeta gainetik kanpora. 54. minutuan, Mujikaren jaurtiketa, hor duzu Zumaragakoa. Markagailuan bat eta utz aldetik taldea aurreraturik, baina azken 5 minutu hauetan, erazoan eta nahiko zorrotz erreala. Ikus dezagun berriz, Mujikaren azken erremate. Biurrunek egin du orain zakea. Loren, Luis Fernando, Ripodaz, eta orduzue baloiaz, Iturrino. Joan egintzaio, azkenik alboko zakea beraz. Nik uste Iturrino gauzak oso ondo egin nahi dituela gaurkoan, eta urduria direla, egin nahiaren egin naiz, azkenean gauzak gaizki atera zaizkiola behin baino gehiagotan. Alaba. Baloia kanpoan zegoen. Lehen zatia amaitzear. Orantxe bertan bete da 45. minutua. Eta Alkortak egin du alboko zakea. Iturrinorentzat Lumbreras, Bilabona eta Larrañaga. Fuentes, Mujika, Lumbreras, Mujika, Lumbreras, Larrañaga. Jaurtitzeko aukera ona izan du, jaurti ere bai, eta erantzun ona eman dio Biurrunek. Hor duzu atezaina. Alkorta. Ikus dezagun berriz, Juan Antonio Larrañagaren errematea. Oso seguru aritu da Biurrun. Eta epaileak orantxe bertan eman du amaitutzat lehen zatia. Agurrik beroena berriz ere, ikusentzule zareten guztioi San Mamez futbolzelaiti. Orantxe zelairatu dira Atletikeko gizonak, beraz bi taldetako protagonistak zelaian ditugu. Eta ikusi dituzue duela gutxi errepikaldiak, baina hemen berriz ere bi jokaldi nagusiak, penaltiak, alde batetik epaileak adirazitakoa,
Alabake dirudienez Loreni egindakoa, hori adierazi du epaileak eta ondoren lortu du gola Garitanok, eta hemen duzue epaileak jokaldi honetan adierazi ez duena. Hor jarraitu du Lorenek, hor dago baita ere Loren ez da izan markatu Fuentes, Biurrune baita ere baloia alegindu nahian, eta epaileak ez du penaltirik adierazi. Beraz, momentuz, bat eta utz Athletic taldea nagusi San Mamesen, eta López Nieto jaunak eman du hasierako agindu. Hor duzue Txirri eta baloia zorain Jenar Andrinua. Ez dago ez inolako aldaketarik bi taldetan, baina errealean 14 zenbakiaz berotzeko ariketak egiten hasi da Juanan Mentxaka. Beraz, honek ere agian debuta egingo du hemen San Mamesen. Mujikak ikutu baloia, Akabejek Andrinuari eta honek atzera Birru atezaino. Hor duzue Jenar Andrinua kapitaina. Birrunek oso luze atera. Loren eta Iturrin. Alta egin dio Iturrin hori Juan Antonio Larrañagak, eta epaileak jokoa moztu du. Alta zigortuz. Irrik harriko du baloia jokuan. Hor duzue Realeko gizonak Fuentes izan ezik atzean orain, eta Ripodazek ez du aukerarik izan. Alba berriz Zeleier dira Ripodaz, eta atera duena González izan. Lumbreras, Fuentes, Goikoetxea, Alkortarekin burrukan, eta azkenik kornerra. Ordoa Goikoetxea, azkar atera dute txuri urdine. Biurrun, estu eta Larri, eta epaileak irudienez falta adirazi du. Arrazaina ere bestaldetik keinuak egiten aritu da, eta dirudienez baloiak momentu horretan kanpokaldetik egin du horre Biurgune. Beraz, jokaldiak ez du baliorik izan. Badirudi falta hor aurrerantz joan den jokalariaren izan dela. Barrazain ere bandera altxatu saritu da, kontua kontu falta, eta ikusi duzu Mentxaka 14 zenbakiaz ariketak egiten. Osin kasutan gauza batago argi, horrelako jokaldietan arbitroek ez dutela inolako komplikaziorik nahi izaten, eta hor errezena beti aurrelariaren falta adieraztea. Turrinok egalera, Luis Fernando, eta zuzenean kanpo. Ateko sakea beraz. Hor dugu Luis Fernando. Horkoan Luis Fernando ez da bere ohizko joko erakusten ari, eta baliteke jogo Arkendalek behar bada Estibarizi aukeraren matematea, baina oraingoz behintzat Atletikeko ordezko jokalari guztiak eserita daude. Bestalde esan behar da, partido atsedenaldian zegoen bitartean, Bilbao Athleticek El Sardineron berdinketa lortu dela Moskaren bitartez. Akabejek Iturrin hori, eta Korrizek kanpora bidali du baloia. Akabejek egingo du zakea, hor duzu Iturrino, hemen Lakabe. Korrizek buruz moztu, eta Larrañagak luze atera du baloia. Falta orain, Fuentesek harrapatu nahi izan du baloia, eta Andrinuak egin dio falta. Hor dugu Andrinua, eta bin bitartean Juan Antonio Larrañagak aterako du falta. Azkenik Larrañaga aurrera joan da, eta hemen duzue Alberto Gorriz. Fuentes etza, penalti puntuan ala ere honek ez du aukerarik izan, eta birritan ongi Txirri. Lore, Iturrino. Honen aurrean Larrañaga, eta atzetik Lumbreras. Joan egin zaio baloia Iturrin hori, eta alboko zakea dugu Errealeko jokalarien alde. Orduze 11 zenbakiaz Luciano Iturrin. Mujika, Villabona.
Ez da ona izan Bilabonak Puentez ibialitako baloia, eta honek ez du aukerarik izan. Lore. Honen aldamenean Alaba. Burruka bizian ditugu biak lehen momentutik. Ongi orain Alaba, seguru. Eta baloiaz Juan Antonio Larrañaga. Goikoetxea eta Bilabona. Pase sakona. Emana izan dio honek Fuentezi. Baina abantaila zurigorrientzat izan. Eta lehenengo zatian Atletiken aldetik zalantzarik gabe jokalaririk onena Andre Garitano izan da, eta beharra da zelaiko jokalarik onena ere bai. Bigarren zati honetan ez dugu uste baloi bakar bat ere pasatu dioten. Atletik eskubialdetik ari da Jotake, baina eskerraldetik oso gutxitan. Lorenen falta erasoa. Benduzue baita ere Mendiguren. Eta Kajatek atera du falta. Bilabonarentzat. Mujika. Erautzeko ariketak egiten oraindik Juanan Mentxaka. Errealak aurre demoraldi honetan Espainol taldeari erositako jokalari. Turrino. Eta baloiaz Bilabona. Ez du ondo ikutu Lumbrerazek. Hala ere egalean Goikoetxea. Larrañaga. Pasea berriz egalera. Goikoetxea. Penalti puntura zartu nahi izan du baloia, eta Lakabejek aurre hartu dio Fuentezi. Orduzue Andoni Lakabe. Corner berri bat. Hirugarrengoa oker espanago Errealaren alde. Mujikak jarriko du baloia joku. Orduzue Juan Mari Mujika. Larrañaga geratu da atzean, eta Gorriz eta Kajate area barruan daude. Hotzean atera du Mujikak. Eta baloia zorain Bilabona. Larrañaga. Loren. Jaloak orain Loren entzat. Iturrino. Eta Lakabe. Horen atzetik Fuentez. Epaileak falta adirazi du eta Marko Boronat azerre bizien agertu da. Ez da horrela Martin Agirre? Bai, eta eskerrak esandako hitzak entzun ez ditugu, izugarrizko haserrea jaso du oraintxe arbitroak hartutako erabakiarekin. Da nik uste arrazoi guztiz abiadan korrika saioan Fuentesek Lakabek menderatu baitu. Alkorta. Eta baloia zorain Luis Fernando. Otso jokaldi hona egin du Luis Fernando, baina pasea ez da horren bikaina gertatu. Lumbreraz. Herri. Berriz Luis Fernando. Lurrean Lumbreraz. Eta azkenik Alkortak jokua aldatzea erabakitu. Hemen dugu Lakabe. Gorriz. Mujika. Bengoetxea. Kajate. Agustin Kajaterekin burrukan Garitano. Eta baloia zorain Bilabona. 8 minutu bigarren zatia zidenetik. Atletik taldea gol batetako errenta darama. Lehen zatiko 29. minutuan lortu du gola penaltiz Garitano. Hor dugu Goikoetxea. Erreala gogo biziz atera da berdinketaren bila bigarren zati honetan. Indarrez egin du orain jaurtiketa Goikoetxeak. Hor duzuen Afarra. Eta erremate indartxo hori Zutoño ondotik kanpora joan da. Lakabe zuen irudieta. Eza, gehiagirik gabe. Biurrun. Jokatu du. Biurrunen baloia. Eta berak egingo duzake. Orantxari da Boronat. Mentxakarekin berriketan. Agian berehala izango dugu aldaketa Martin Agirre. Bai, horrelaxe da hor geziz jositako paper baten aurrean ditugu eztabaidan Marko Antonio Boronat eta debuta egin dezaken Mentxaka. Eta badiru bai, asmorik badagoela dagoeneko bere zenbakia adierazten duenek karteltxo ere prestatzen hasi baitira. Bien bitartean Iturrinok eman dio pasea Ripodazi. Berriro Luciano Iturrino. Larrañagaren zarrera gainditu, baita ere Gorrizek egindakoa, orain erdiratu duena Lakabek izan da, eta Alabak atera du baloia buruz. Ripodaz. Luis Fernandorentzat. Ez da heldu ez Luis Fernando, ez da Lumbreraz ere, eta azkenik alboko zakea txuri urdinen alde. Orduzue Luis Fernando.
Lumbreras, Goikoetxea, berriz Lumbreras, eta baloia zorain Bilabona. Justuan ikutu, eta azkenik alboko zakea, Athletic taldeko gizonen alde, hor duzue Bilabona. Txirrik ikutu baino lehen baloia kanpoan zegoen, eta horregaitik adierazi du Arrazainak hori. Iturrino, eta Lore, eta nola ez honen aldamenean Alaba. Alkortak egingo du berriz ere zakea. 10 minutu bigarren zatia zidenetik, azken 2 minutu hauetan zerbait jetxi da jokuaren erritmoa. Lumbreras eta Loren, azkenik hor dugu baloiaz Luis Fernando, Iturrino Jaurtik eta ederra. Eta erantzun hona eman dio González atezaina. Bigarren zatienetako jokaldirik onena, bi taldeek egin dituztenak kontutan hartuta. Ripodas. Loren. Ederki pasea, Luis Fernandori. Honek luz erdiratu, Mendiguren ez taldu, Lakabezek erdiratu, eta kanpora, kornerera, atera du baloia, Alaba, jokaldi polita berriro. Hor duzue, Larrañaga, eta Alabak seguruti jotzea erabaki du, eta kornerera bidali du baloia. Bigarrena, Athleticen alde. Hor ikusi duzue Andoni Lakabezek, naiz eta bere hankarik onena eskerra ez izan, baloi zail hori nola erdiratu duen, eta horrek garrantzia handia du eskerraldetik jokatzeko. Eta Loren izan da orain protagonista, baina bere buruka da kanpora joan dela uste dugu, ala kornerra izan da beraz, atzelari bat aurreratu zaio. Lumbrerasek endudio atezuluan burutik baloia Loreni. Hor duzue Loren, eta berriro kornerra. Garitanok aterako du orain kornerra. Hor duzue, arreta hundiz baloia kokatu, eta Errealeko gizondenak atzean orain. Penalti puntura atera, Ripodazek ikutu, hor duzue orain Loren, eta azkenik baloia González entzat. Hor dugu Loren. Bere intentzio oso ona zen, baina inork ez dio ulertu. Zake egiteko prest, Jose Luis González. Eta oraindik berotzeko ariketak egiten, Juanan Mentxaka. Txirrik. Atera du baloia. Gorriz eta Mendiguren orain burrukan. Oso ongi, Ritxi Mendiguren. Eta baloiaz Lumbreras. Gogoratu gizon hau, bere debut ofiziala ari dela egiten, Errealarekin. Eta Athletic taldean, lehen aldiz partidu ofizial batetan 3 gizon ditugula. 3 fitxaketak, Ripodaz, Iturrino eta Lore. Bilabona erazo. Azkenik kornerra, Txirrik aldendu baitu baloia. Juanmari Mujikak erdiratuko du berriro Egaletik. Ez du ez derbi honek, azken bi demoralditako derbien antza. Gol bakar bat orain arte, penaltiz lortutakoa gainera, eta indarrak parekaturik daude. Hala ere markagailuan, hor ditugu Kendalen gizonak aurreraturik. Lumbreras. Baloia kontrolatu duena Goikoetxe izan da. Azkenik hala ere Lakabezek atera du baloia. Fuentes, Jaurti eta zenolako gelditu egin duen orain Biurrune. Bigarren zatiko 14. minutua. Hor ikusi duzu Goikoetxearen azerrea. Eta benetan erremate ona. Orain berriz ikusiko duguna. Hor duzue. Fuentes, ezkerrez. Indarra handiz Jaurti eta baloia kanpora. Izibizian berriz Erreala erazoan. Mujika. Lumbreras. Eta Txirrik atera du baloia. Atzean sartuta orain zurigorriak. Eta libero bezala Larrañaga. Berriz ere Gajate jaitsi da. Erazoan Txuri-urinak eta epaiak penaltia. Zigortu du 15. minutua. Jaun Andreok benetan penalti xelebreak adirazi ditu López Nieto jaunak. Azter dezagun berriz jokaldia. Larrañagak luze. Eta hemen dugu jokaldi
eztabaidagarria. Ara Marazaina orain erditik sartu, Lakabejek eskua zikutu du bai baloia, eta auskalo, zer nolako intentzioa zuen atzelaria. Kontua kontu, López Nieto jaunak penaltia adirazi du, eta 15. minutuan, penaltia jaurtiko duena Goikoetxea izango da. Atean, Birru. Kanpora jaurti du penaltia Juan Antonio Goikoetxeak, beraz bat eta utz oraindik. Hor duzue Goikoetxea, orain arte, aurre demoraldian gol bakar bat lortu du Errealak, gizon honek sartutakoa, eta zenolako aukera galdu duen orain Errealak. Ikus dezagun berriz jaurtiketa. Goikoetxea jaurti, Biurrunek antzeman du nondik joango zen baloi hori, eta benetan ustela izan da Goikoetxearen jaurtiketa. Martin Agirre, zer nolako keinuak, zer nolako aurpegiak horre ikusti dituzu txuri urdinen aukian. Bueno, irrifarrak hasiera batean beltzezko gizona seinalaturiko penaltiarekin, hori noski Errealaren aulkiari dagokionez, eta bapatean, alaitasun guztiek tristura bilakaturia, eta alderantziz, gure ezkerrean dauden Atletikeko bai ordezko jokalariak eta zer esanik ez teknikoak sekulako jauzia egin dute Goikoetxeak baloia kanporako bidean jarri duenan ikustean. Eta Howard Kendallek lau gizon jarri ditu berotzeko ariketak egiten. Lizarralde, Patxi Salinas, Estibariz eta Uralde. Bada bai mugimentua, eta oraindik ia ordu erdi falta da. Bat eta utz aldetik nagusi Euskal Derbi honetan. Denboraldiko lehen partidua Samamese. Mujika. Lumbreras. Mujika. Villabona. Lumbreras ez da helduko orain. Joan egin zaio baloia. Alboko zakea beraz. Oso bizkor atera dute zurigorriek, baina epaileak gelditu egin du jokoa, atzeragotik atera behar dela esanez, eta jakina, orain Realak atera beharko du. Oso zurigorriak, baina epaileak ez die parkatu ez. Alkortak Biurruni, Fuentes Erne, baina abantaila izan du Biurrune. Hor duzue Salinas. Mikel. Eta aurrera bai, Martin. Boronat egingo duen lehendabiziko aldaketa. Mentxaka zelaira eta aldagletarako bidean jarriko duena Xabier Bengoetxea. Laster egingo du beraz Errealak aldaketa. Bien bitartean Biurrunek jarri du berriro baloia jokua. Oiu, ugari Armaileta. Benetako derbia orain. Horra Agustin Gajate izan da justu-justuan ibili dena. González Atezaina atzeran zeman dio, baina hor zegoen bada espadan Ritxi Mendigure. Ripodas, Garitano. Bigarren zati honetan oso gutxitan ikutu du baloia Ander Garitan. Eta hemen dugu berriro González. Mujika, ikusten zazuen oraino jetxi den Juan Mari Mujika. Guri urdinen jokua antolatu nahier. Iabona. Loren. Mujikak moztu du orain. Lorenek Iturrin hori bidalitako pasea. Larrañaga. Bengoetxea egalean. Larrañaga. Moztu duen orain Lakabej izan da. Eta motzean ongi zurigorriak. Ripodazek Ander Garitan hori. Bengoetxea bere parea. Iturrino. Ularrez moztu du Goikoetxeak eta abantaila izan du Fernando Quintanilla. Txirrik hain zuzen. Eta hemen dugu Biurru. Jokua kontrolatu nahian orain Kendallen gizonak. Eta ariketak egiten Mentxaka. Eta agia Laster egingo du Boronatek. Martin Agirrek aurreratu digun aldaketa. Lumbreras. Villabona. Luis Fernando. Eta atzean Txirri. Irrik luze. Eta Valladolidek Barcelonari sartutako gola. Hori da oraintxe bertan hemen markagailuan azaldu dena eta horregaitik entzuko zenituzten oihu batzuk. Jankovicek Valladolidentzat lehenengo gola lortu du Barcelonaren aurka. Txalo haundi sartu dute hemengo ikusleek gola eta orain partiduko lehen aldaketa. 20. minutuan Xabier Bengoetxea aldagletara eta bere ordez Mentxaka zelaira. Beraz, Getxotar honek bere debuta egingo du Errealarekin.
Hor duzue Juanan Mentxaka. Partiduko lehen aldaketa berez. Loren burukan, Larrañagarekin. Azpeitiarra atera da baloiaz. Eta Gonzalezek orain azkar Mentxakaretzat. Hor duzue, Mentxaka. Gure esango zer nolako posizioa hartzen duen zelaian Juanan Mentxakak. Ilabona. Presioa eginez Ripodaz. Lege honez kendu dio baloia Ripodazek. Kajate eta Alaba. Alabak luze Lumbrerazi. Ezin izan du honek baloia kontrolatu. Alboko zakea beraz. Atletikeko gizonak ariketak egiten. Horatu. Eta lehenengo zelairatuko dena badirudi Eduardo Estibariz dela. Howard Kendallekin hitz egiten ikusten baitugu, naiz eta zuen irudietan azaldu ez. Luis Fernando katera du hortik baloia, gero Txirri. Eta Kajatek orain moztu. Entrenamentuko elastikoare kendu du. Hor duzue Howard Kendall. Estibariz beraz, Leicester zelairatzeko prez, baina jarrai dezagun jokua. Orain beste emaitza bat, Koruñak gol bat sartu dio zesta hori. Txistu batzuk orain baita ere, eta Mentxaka baloiaz. Goikoetxea. Aurtitza erabaki du, indar handiz, eta Biurrunek kornerera. Agian gelditzeko moduko baloia zen, baina Biurrunek kornerera bidali du baloia. Hor dituzue zurigorriak ariketak egiten, eta hemen Goikoetxearen jaurtiketa. Korner berri bat Errealaren alde. Mujika atera du kornerra, lehen zutoinera, eta Garitanok areaz kanpo bidali du baloia. Larrañaga. Korner guztietan aurrean sartu dira Gorriz eta Kajate, eta horregaitik jetxidea libero lanetara Larrañaga. Mendiguren kontraerazora. Pasea Garitanori. Loren eta kanpora. Polita izan da orain zurigorrien erazo azkar hau. Eta hor duzue Garitano. Bat eta utz gogoratu markagailuan. Eta Garitano izan da gol hori lortu duena. Lehen zatiko 29. minutuan. Eta oraintxe aldaketa. Luis Fernando de Nordes. 23. minutuan beraz, Estibariz. Zelaira, Luis Fernandoren ordez. Lehenago ere esan dugu, Luis Fernando ez ebilela gaurkoan beste batutako maila erakusten eta batez ere pasean utz gehiago egiten ari zela, eta behar bada Howard Kendallek Eduardo Estibarizi jokatzeko aukera eskainiko ziola, eta benetan asmatu dugu bai lehen esandako hortan. González. Fuentesek estu ikutu, baina kontrolona egin du Bilabona. Mujika, Lakabe, Alaba eta Lore. Horre nagusitu da orain, Estibariz zelairatu berria. Epaileak orain ez du faltarik ikusi Lumbreratzek egindako zarrera horretan. Larrañagak pase luzea Fuentesi, baina hori aurre hartu dio Biurrun atezaina. Txirri. Alkorta. Behatzetik Goikoetxea. Alboko zakea. Epaileak ez du faltarik ikusi, eta agian Goikoetxeak falta egin dio zurigorriak. Hor dugu orain Larrañaga. González atezaina. Bere aldamenean Mujika. Badirudi Mujikak ardura handia hartu nahi duela gaurko partidu honetan. Azkenik Mujika berriz zelaier dira joan da, eta Gonzálezek egin duzakea. Andrinuak buruz moztu, baloiaz Goikoetxea, gogoratu honek penalti bat utz egin duela bigarren zatiko 15. minutuan. Fuentesek erdiratu, eta Lakabejek kornerera bidali du baloia. Korner berri bat 6. Errealaren alde. Atletikek 3 atera ditu, gure kontuak oker ez badaude bintzat. Hor duzue, Biurrun atezaina, eta berriz atzean geratu dena Larrañaga izan da,
Alaba, Gorriz eta Kajate area barruan ditugularik. Mujikak atera du kornerra. Alabak ikutu lehen zutoinean. Entxakak orain atzera. Larrañagari. Mujika. Joan egintzaio baloia Juan Mari Mujikari. Eta beraz, alboko zakea Athletic taldearen alde. Lakabeje egingo du zakea. Iturrino. Jabona eta Ripodazen arteko auzia. Eta Gorrizek luze Fuentesi. Hortu zuen Fuentes. Erdiratzea lortu du. Eta Txirrik atera du baloia. Reala gogoz ari da berdinketaren bila. Eta badirudi Marko Boronatek beste aldaketaren bat egin nahi duela. Horretarako ariketak egiten ditugu oker espanago Agirre eta Igoa. Eta Athletic taldeari dagokionez hor ditugu Lizarralde, Uralde eta orain baloia harrapatu duena Bihurrun izan da, hor duzuen. Pentsatzeko da aldaketa Igorena izango dela, ze Realak aurrekaldean ez baitauka mukile garaiek, eta orain baloiak eta gero eta denbora gutxeo geratzen direla, nolala aurrera bialdu behar direla eta hortxe goikaldetik jokatzen dakien gizon bat beharko du. Dena dela hortxe ditugu horrendik ere berotzerik eta egiten Igorekin batera Agirre. Ripodazek Alkortari. Honek erdiratu eta Kajatek moztu du baloi horren norabide. Ripodaz, Bilabona bere atzetik, Mujika eta baloiaz Juan Antonio Goikoetxe. Mendiguren ere orain otzo langile, atzeraino jaitsi da. Eta Lakabejek moztu du baloia. Gogo aldizari dira, bi taldetako gizona. Horrexek salbatzen du orain arte gaurko partidu hau, kalidad aldetik baju samarra baita. Entxakak egin du zakea Bilabonarentzat. Osongi Bilabona eta seguru baita ere Bihurru. Eta azkar atera du atezaina Lorenentzat. Eta honekin burrukan nola ez, hasieratik Alaba. Ibariz, baloia ikutu duena Lumbreraz izan da. Eta alboko zakea dugu. Alkorta. Estibarizek berriz Alkortari, Fuentesek ere zangoa luzatu du, eta berriro zakea zurigorrien alde. Ariketak egiten hor dituzue Igoa eta Agirre. Estibariz jabetu da baloi horretaz. Gorrizek atera. Eta Lumbrerazekin orain burukan Estibariz eta zurigorriak egindako falta zigortu du López Nieto epaile. Txarralde Patxi Salinaz eta Uralde oraindik ariketak egiten. Beraz, Kendal ere prest bada espadan behar den momentuan bigarren aldaketa egin alizateko. Gorriz baloiaz. Arrañagak egin du buruz errematea eta Bihurrunek kanpora bidali du baloia. Ez da ez gauza normala, Larrañaga buruz erremateak egiten ikustea, baina txururdinak goga hondizari dire erazoan. Hor duzuen, keinu hona egin du gainera Larrañagak eta Bihurrunek lanak izan ditu baloia kanpora bidaltzeko. Mujikak atera du kornerra, beti lehen zutoinera eta Andrinuak istarrez baloia ikutu ondoren, azkenik Bihurrun jabetu da baloi horretaz. Gorriz. Estibarizek ikutu eta ordutze baloiaz Jose Luis González. Raur, markagailua. 17 minutu falta dira partidua bukatzeko. Bat eta utz zurigorriak nagusi Euskal Derbian. Bi penalti izan ditugu, edo beki izan da epaileak bi penalti zigortu ditu. 29. minutuan, Garitanok Atletiken aldekoa gauzatu du, eta bigarren zateko 15. minutuan, Goikoetxeak ezin izan du barura bidali, Errealaren aldeko. Bat eta utz beratz,
aldetik taldea nagusi orain. Eta Boronatek bigarren aldaketa erabakita duka dagoeneko. Igoa izango baita, zelaian sartzeko aukeran izango dela. Ajatek moztu du baloia, eta Bilabonak orain eskua zikutu du, beraz, falta aldetiken alde. Hor dugu López Nieto epailea, Malagako epailea. Turrino, eta Ander Garitano. Ez da ez gehiagin sartu jokuan bigarren zati honetan, baina hala ere baloia ikutzen duenean, usten du bai bere marka. Akabe, eitxo nahastu da, hala ere pasea, intentzio honekoa izan da, baina luze xamar. Alkorta ez da ez, gara izan du. Aldaketa realean, Goikoetxea aldakeletara, arbitroak baimena baten duenean behintzat eta Igoa zelaira. Konturatu da bai López Nieto jauna, eta Goikoetxea bado aldakeletara. Bere ordez, Igoa sartuko da zelaira. Hor duzu, Jon Igoa. Bigarren aldaketa bera zerrealean, eta erazoa indartu nahi du, zalantzarik gabe, Marko Boronatek. Eta Boronatek orain, Einu hon bate izan du, hurbildu eginda Goikoetxearen gana, eta animoak eman dizkio. Gizon honen morala orain, penaltia utzegin ondoren espaita honegia izan. Ajate eta berriz ere González. 14 minutu falta dira partida bukatzeko. Bat eta utz aldetik taldea nagusi. Larrañaga, Fuentes eta Mentxaka. Igorrientzat orain berriz ere aukera. Epaileak falta adirazi baitu. Zirriri saltatzerakoan egin dioten falta itxura baten. Alkorta. Lore. Ere aldamenean Alaba. Lorenek Alkortari. Alboko zakea dugu Zurigorrien alde. Hortu zuen Lumbreras. Alkortak egingo du zakea, Estibarizentzat, gogoratu Luis Fernandoren ordez sartu dela Estibariz, hori izan da aldetikek orain arte egindako aldaketa bakarra. Uralde Lizarralde eta Patxi Salinas, berotzeko ariketak egiten mantendu ditu orain arte, Howard Kendallek. Alaba. Luze jokatu du Bilabonarentzat eta hau jokoz kanpo zegoen. Hori adirazi du epailea. Azai Zurigorriak, presa gehiegirik gabe, eta Txirrik egingo du orain zake. Gorrizek moztu du baloia, Lakabe, Garitano, Iturrino, eta hori ongi kendu dio baloia Mentxaka. Larrañaga. Mentxaka eta Bilabona nahastu egin dira, eta opari ona eskaini diote Ripodazi eta jokoz kanpo orain Lore. Epailea zerre Lorenekin, honek txistua entzun da gero jarraitu egin duelako, eta hemen dugu berriz jokaldua. Ripodazen pasea. Oso zaila da. Eta hortik ezin da ez ikusi, nolako posizioan zegoen pasea emandako momentuan. Lore, kontua kontu. Jokoz kanpoko falta adirazi du epaile. Zelai erdian Mujika, Larrañaga, Lumbreras, Juan Antonio Larrañaga. Arte handirik gabe orain Errealeko gizonak. Fuentes, Lakabe, hemen dugu Mujika, eta azkenik kornerra. Aldrinoak ikutu du dirudienez baloia. Mujika, kornerra ateratzeko prest. Igoa, Biurrunen aldamenean. Goikoetxearen ordez sartu dela gogoratu. Eta Lorenek atera du baloia. Baloi asko ikutu ditu buruz Lorenek, eta ia denak ongi. Garitano. Mendiguren, kontraerazora orain Dotore Zurigorria. Larrañagak moztu du baloi hori. Eta bertan bera joan da Zurigorrien aukera. Hor duzue Mendigure.
Behin eta berriz erazoan orain Erreala. Presaka gainera, bigarren zatiko 25. minutuan ari baita. Arrañaga. Akaber. Eta baloia eskatuz Loren eta Mendigure. Ongi gurutzatu da Gajate. Mujika. Eta baloia zorain Mentxaka. Mujika. Oan egintzaio baloia. Indar falta ere bai agian. Estira ongi moldatu biak. Eta alboko sakea Zurigorrien alde. Baloiari aurrez gelditu beharrekoa zen. Eta gero denetako hastia zuen. Baina pasatzen utzi du. Eta gero indar gehiegirekin estabilela ikusi ahal izan du. Hor duzu berriro Mujika. Hala eta guztiz ere partidu txukun ari da egiten Zumarragakoa. Mentxaka. Arrañaga. Ere aurrean Ripodaz. Esperientzia handiko bi gizon aurrez aurre. Gorrizek erdiratu eta Txirri oso seguru ibili da. Eta partidu bikaina egiten ari da Barakaldoko mutila. Arrañagak egalera, hor dugu Fuentes eta Estibarizek moztu du jokaldi. Badago bai tentzioa, 9 minutu falta dira eta Kendalek aldaketa berri bat egin nahi du. Orain Lizarralde sartuko da zelai. Mendiguren orde seguru asko. Horrela xe. Estabil bat ere ondo Ritxi Mendiguren. Iturrino doa Kendalen ingururantz, baina ez da Iturrino aldatua Ritxi Mendiguren baizik. Hor dugu Lizarralde. Ritxi Mendiguren espaitabil gaurkoan bat ere ondo. Eta badator bai, Mendigure, hor duzu. Orantxe aldaketa beraz, Atletik taldearen bigarren aldaketa. Mendiguren aldagelara, Lizarralde zelaira. Reala erasoan ari da aspaldi honetan eta horri eusteko Kendalek zelai erdiko gizon bat gehiago atera du. Fuentes. Gorriz. Andrinua orain ongi. Hor duzu Lizarralde zelairatu berria. Eta eztabaida barria orain. Epaileak adirazitako falta. Jokoz kanpoko posizioan zegoela adirazi du Loren. Hau zorroztasunez aritu da. Eta Atletikeko gizonak, aulkiko gizonak, azerre zutitu dira. Mikel, estilo hau aprotxatu, zementxe gurekin Ritxi Mendiguren irten berri daukagu eta bere iritzia galduko nioke partiduari buruz. Partidu zaila guretako ez da, ez eta bat hautsa zieran jarri, aukera asko dute eta, bueno, esperan gure aukera bat. Zenolako aukera Iturrinorentzat, jaurti eta kanpora! Oso polita jokaldia, Lorenek eta Iturrinok egindakoa, Lorenek bera jaurtitzeko aukera izan du, baina pasea eman dio Iturrinori, hor dugu berriro jokaldia, eta Iturrinoren errematea kanpora. Jarraitu Martin. Bai, beti ere elkarrizketatu dauzkagunean, badirudi hemen golokerak sortzen direla. Ritxi, jarri ez zure kontakizun horrekin. Bueno, hori zaila ez da partidua batez ere eta ia bukatzen bada resulta honekin, ze eurak kontraeraso garrantzitsua egiten ari dira eta, bueno, eta ia hola irabazten badugu, ez da. Berbala eta lehendabiziko partido delako normaltzat jo beharko genukena, fisikoki hobeto jokoan baino. Bi futbol talde. Bai, ritmo bizia da partidu bat eta eurak oso ondo prebatuta dauz, geube, eta derbia bat zona den, indar asko, nahi asko eta bueno, orain 7 minutu falta dira eta ia segartetzen dut, ezta? Eta sufritu beharrekoak Erreala estausunetan jarriko bezituzte? Gol bateko gol errontarrekin? Bueno, bai, eurak penalti batek eduki dute eta kanpora dute ez, Geuk kontra penaltiz sartu gure gola eta uste dute aukera gutxe eduki dugula gaur partiduan. Eta bate sartzea guretako ona izan da, ezta? Eskerrik asko Ritxi, horrean, Mikel? Hor dugu berriz erazoan Lore. Oraingo honetan, berarekin Gajate. Aitaren Lumbrera. Estibariz. Alboko zake Atletiken alde. Lizarralde. Estibariz.
Honen aldamenean Lumbreras. Berriro Zarralde. Eta alboko zakea. Jokoa kontrolatu nahi dute orain zurigorriek azken minutu hauetan. Eta bestalde presak arituko da zalantzarik gabe Reala berdinketaren du. Fuentes. Mujika. Oso ondo ikusi du orain Mujikak Mentxakaren posizio egokia. Ilabona, berriro Mentxaka eta Gorriz. Larrañaga. Azken 5 minututan sartu gara. Fuentes, Ularres kontrola egin, bere aurrean Alkorta. Eta Mujikak ezin izan du erremate egin, Lakabejek alden du. Eta azkenik baloia ikutu duena Garitano izan da. Emozioa azken momentun arte. Mentxakak Gorrizi. Larrañaga. Txirri oso seguru. Alaba. Fuentes. Remate egin egin nahi Mujika, ezkerrez jauti. Eta ez du ez fruiturik lortu Mujika. Aukera hona izan du, baina agian horixe izan da bere pekaturik handiena. Segundu erdi bat edo segundu galdu du, eta hortxe izan zitekeen berdinketa. Ikus dezagun berriz, bai. Hortxe kontrolatu, bai. Ezkerrez egin nahi izan du errematea, eta denbora izan du Andrinuak posizio egoki hartzeko. Mujika zuen pantaileta. Oso langile, gaurko honetan. Loren. Ederki Estibariz. Loren zerbait aurreratu da. Jokoz kanpo zegoen Loren eta horregaitik jarraitu nahi izan du. Estibariz, baina azkenean gehiagi zen eta baloia galdu egin du. Ongi ikusi du ala ere Estibarizek, bere kidea jokoz kanpo zegoela. Eta orain jokoz kanpo zegoena, Bera Eduardo zegoen, baina Estibarizek. Espainiak ez du ezer ikusi. Loren ez da heldu. Hor dugu González. Bada baitzantza Euskal Derbi honetan. San Mamesen emozio handia, bat eta utz aldetik taldea nagusi, lehen zatiko 29. minutuan Garitanok gauzatutako penaltiari esker. Gogoratu, bigarren zatiko 15. minutuan, epaileak penalti bat zigortu duela Errealaren alde eta Goikotxeak ezin izan duela aukera hori aprobetxatu. Kanpora bidali du Jaurtiketa. Itxura baten marrasainaren lana ez da hain zaila, baina gaurkoan hemen dauden marrasainak gauzak berez errez direnak zailtzen ari dira. Alta orain Errealaren aurka. Akabe. Jokoz kanpo Loren. Eta hori adierazi du López Nieto jaun. Arrañaga zelai erdia. Baloia Gajaterentzat, hor dugu Loren. Gajate. Alaba. Lumbreras. Berriro Alaba. Ilabona. Eta pase ona eman dio Garitan hori. Aukera Lorenentzat. Bakarrik dago. Atzean Iturrino, baita ere Lizarralde, hemen duzu Lizarralde, Jaurti eta zuzenean kanpora. Itxura baten kornerra izan zitekeen, Gorrizen gorputzean jo duela ematen zuen, baina Lizarralde berak ere ez du protestatu eta ezen izango. González atezainak egingo du zakea. Itxu gustuan orain, txuri urdinak, berdinketaren bila. Errealaren pekatu nagusia berriz ere gaurko partidu honetan. Penaltiz ere ezin izan dute gola sartu eta golik gabe jai dago. Indarrak parekatuak izan ditugu. Bigarren zati honetan hobeto Erreala, lehen zatian hobeto aldetik taldea, markagailuan bat eta utz. Eta orain ez dute behar bezala egin txuri urdinek alboko zakea, beraz aukera zurigorrientzat. Baina berriz ere lehengo kontuarekin gabiltza. Epailea 8 metrotara zegoen. Zergaitik ez dio esan Realeko jokolariei nondik atera behar zuen. Berari galditu beharko agia. Beste hainbat gauza bezala, ia nolako kriterioak izan dituen penaltiak pitatzerakoan, eta zer ikusi duen jokaldi hoietan.
Polita litzateke epailearekin berarekin orain partidu osoa berriz ikustea eta bere adierazpenak ezagutzea. Baina gehienetan epaileak burugogor samarrak izaten dira eta lehen adierazitakoa ez dute zuzentzen. Hor dugu, López Nieto jauna zelai erdian. Eta partida bukatzeko Minutu erdi baino gutxiago. horixe, 20 segundu hori. Thierry, atera. Aizterketa bizian ikusi dugu Estibariz, aita ere González eta zelai erdian Larrañaga. Villabona. Alaba. Kajate, oraintxe bete da 45. minutua. Larrañaga. Mentxaka. Alaba. Aletizaleak txistuka partidaren amaiera eskatu. Lapikora Lumbreraze. Gorrizek ikutu. Eta azkenik igoa izan da errematea egin duena. Baina aukera izan du atezainak nahaztea orain derbiaren amaieran. Hor ikusi duzue Txirri. Lurrean geratu da Andrinua. Eta ea gutxienez kiroltasuna nagusi dugun partidu honetan. Bernal Andrinua min hartu jokaldi horretan. Hor dugu berriz jokaldia. Errematea egin duena igoa izan da eta ondoren gertatutakoa ezin izan dugu behar bezala ikusi, baina argi ikusi da bintzat Biurrunek ez duela arazorik izan baloia harrapatzeko. Goju aurrera, aletizaleak urduri, baita ere realzaleak, eta azken aleginetan Boronaten gizona, hor duzuen Larrañaga. Larrañagak jokua gelditza erabaki du, agian erazoan jarraitu behar zuen zuzen. 46 minutu eta 25 segundu eta falta Errealaren alde. Mentxakari egindako falta. Elektronikoko erlojua geldiri dago, baina minutu terdi pasatu da 45. minutua bete denetik. Mujika falta ateratzeko prest. Atletik taldeko gizondenak area barrua. Gorrizek ezin izan du ikutu. Eta amaitu da partidua. Amaitu da derbia, jaun Andreo. Burruka azken momentura arte. Eta Atletikek irabazi du denboraldi honetako lehen derbia. Eta Boronatek orain kiroltasunez bostekoa eman dio Howard Kendali.